Kaixo, Mikael. Kaixo, Jeni. Zer zaude? Oso ondo. Ondo? Bai. Jo, benetan, mila esker etortzeagatik. Bueno, zuri nitaz gogoratzeagatik. Ilusioa bitezia zeukanen egotea eta... Bueno, Mikael, antzekigilea eta ba, antzekilaria aktobera ere, pixkabe mundu hauetan sartuta, baina nozik nato ideia hori edo mundu hauetan zagetzeko gogo hori. Enez gai horla oso ziur erantzuteko ez dakit, nire zen antzerki egiten berandu hasi nintzen. Bai, 25 urtekin nola hasi nintzen antzerki egiten, hemen Donostiko taen hasi nintzen. Bueno, barkatu, hasieran Hondarribin hasi nintzen, han egin zen herri antzerki bat, herri antzerki erraldoi bat olan, eta ia herri osoak parte hartu zuen. Animatu nintzen apuntatzera, eta orduan eskeroztik bideo horretatik jarraitu dut. Gogoratzea kutxia zuela, Isabel, ebiltzen duena. Isabel nola ez gogoratu, bai. Zepalduta, gau ezagutu zinturen, baina Juan Martinen papera egiten, zerrelako papera izan zen hori. Bueno, kutxigazunetzat izan zen, ez dakit nola azaldu, egia zen ezagutaraztea eman antzezlana izan zen da, baina nik azpimarratuko nuke izugarrizko lan polita izan zala, ez bakarrik emaitzaren gati, baizik eta lan prozesuan hori izan zen, ze aktore talde bildu zenan, gorringo taldeak egin zuen hau, Angel Alkainin eskutik, Nartzizu Azua zuzendu zuen, Nagore Aramburuk egin zuen egokitzapena, eta gero bildu ginen aktoreak esan oso bizipen handiak izan genituen. 2 urtetan, 180 emanaldi hola egin genituen. Gaur egon esan hori edozen konpainiaria denok egiten dituen gertatzen emanaldi, eta gozada bat izan zen, esan. Baina ezan, normalean esaten da, liburu batetik pelikula bate bai, ere bai egin zela, baina kasu honetan liburu batetik antzekila. Bai, liburuak, bueno, ez dakit oso Euskal Herrian, ez dakit bat izango dut gehien saldu zen liburua izango zen, hori saldu izan dena. Irakurri dunak barakizu dut, Euskaldun baten historia kontatzen ditu, Euskaldun berri baten historiak, eta euskaltegi baten apuntatzen da, baserri batera juten da udara pasatzera, euskara jatorra ikastera, berak esan duen bezala kasi suahilia hitz egiten joteango baserritarrek, eta Josen Sagastizabalek idatzitakoa, esan liburu komikoa da, liburua bertan nien gogoratzen dut irakurri nuenean, parra eragiten nula oso zen, eta antzerkiak gero hori islatu zen, esan jendeak oso ondo pasatzen zuen. Baina entzun delakai, publikoa betiko betetzen anedota batzu, adibidez, Isabelak kontatu zigu, Isabel musu baten denek, eta kontatu zigu, publikoa batzuta pixabite zuela, paga. Uste ben gertatu zitzaigula, ez oso gogoratzen, gara, oia 2003 urtean zen, ja urteak pasa dira. Eta bai gogoratzen dut emanaldi baten, horixe, biek nik uste publikoan oso gaztea zala. Eta Juan Martin eta Isabelek musio ematen zutenean, karo, gaztea horako biokazio mentziren, eta bai hainere eta niri parregurea sartu zitzaigun lan estenan, eta ezin genuen geratu, eta efectivamente zurazkia egin ere, beste parregin, pixinko zu, denez ondo horatzen, baina badakit nahi bai gertatu zaigula ezin jarretu, gu parrez lehetzen egin alako ez dengan. Ondo pasatzen dute. Bai, oso ondo, egia zan,
esan bezala guztia, ja furgonetan sartzen ginen momentutik emanaldia juteko eta emanaldia bertan, eta gero ere ikusiz ze zaila den gaur egun antzoki bat betetzea, eta kutxida zokin guten ginen toki guztitara, beti lepo zegoen, jendez gainezka. Eta hori aktuali bat entzau, gozada bada. Baina helduentzako antzeki bat, esango genuke, gai honetan ez zegoen oso ikusita bakoitzen agotean helduentzako antzekia, Helduentzako, ez duletu nola helduentzako antzekia zertan? Ez zegoen oso ikusita beti umentzako, eta kasu honetan helduentzako zen, ez? Bai, bueno, helduentzako antzerki asko izan dira beti. Gorringo taldeak beraiek kale antzerki egiten zuten eta publiko familiarentzat eta hola. Eta beraien talde bezala nik uste bai izan zela aurreneko aldia helduentzako egiten zuten obra bat, hori bai. Eta zure kasuan ez, baina besteen kasuan bi pertsonaia egiten zituzten, bat baserriko familikideak eta beste bat eskolako lagunak, ez? Bai. Ni nintzen bakarra, pertsonai bakarra, Martin, hortza gainean egon atera gabe, besteak bikoiztu egiten zuten, ez zituzten baserriko familikoak izango balira, monster familikoak, eta nahiha, alaba, amona, eta gero euskalteriko ikasleena egiten zuten dute. Eta, bueno, nuk esan dut gutxira zubila izabe, esan zu beste antzokioga bat, eta hauetatik nahi dezuna. Nik egindako obra bat? Ez ditut inbeste egin, Kutxidazu izan da famatuena, gero Ados teatroekin egon nintzen ere Einsteinena egiten. Oso lan polita izan zen dut ere bai, oso kuriosoa. Horako intxable baten barruan egiten genuen. Bai. Eta barruan grada bat jartzen zen, oso publiko gutxi sartzen zen, orduan bi pase egiten genitun, jendea publiko gehiago sartzeko. Eta, ontsa harrapatu nazuela, ez ezakite... Bueno, Einsteinena bestekin lan egin dagoa, eta gero 2015an ja nire antzerki talde propioa sortu nuen. Bai, Astrolabium teatroa. Eta horrekin estenatu naiz, Julio Villarren historia kontatuz, Epetrel bere liburua egokitu nuen antzerkira. Eta orain beste prozesu berri batekin nago, beste antzeslan berri batekin orain ere. Zergatik sartu zenuen Astrolabium? Bueno, esango genuke nik nahi dudan da kontatzeko, nik egin nahi ditudan gauzak egiteko. Labur bilduz, horretarako. Inongo presiorik gabe, nik nahi dudanen egiteko, nahi dudan jendearekin, eta horretarako. Hori esan, askotan nire buruari galdetzen dut, nik esan lanbide bezala antzerkiko irakasle naiz. Egunero, naten ese momentutik, hortara noa klaseak ematera. Eta zergatik zure burua horrelako enbajada batean sartzea ere bai ez, baina ez dakit beste zer egiten, esan nahi dut. Ez dakit beste zer egiten esan nahi dut, hau da nire lanbidea, eta lasaiago biziko nintzateke klaseak emanez bakarrik, baina badago girdina bat sortzen zaizuna. Eta azkenean, esatezu, beti, sartuko nahi zen baja honetan, ez sartu, eta azkenean sartzen zea beti. Azkenean, antzekia maite dugunok edo duzuenok hortagatik zeatu, ez? Hori da. Telebiztenak ikusi zentu okobezuenago, Gutxi, baina. Ertzainak Ertzainak zergatik ertzainak. Garai hartan, esan bezala nik antzerkiko ikasketak hasi dituen hemen Donostikotaen, eta hor Mireia Gabilondo, Eneko Basagasti, guzti genituen irakasle, eta haiek garai hartan telebistan lan dexente egiten zuten.
nire lehenengo agerraldian jaun eta jaben izan zen, kapitulo baten agertu zen. Eta gero beraiek ertzainak segia sortu zuten eta eraman duten aktore bezala. Eta zer nabari zenun igualetzeago batuko, eta esan lausaia. Baina zer alde nabaritu zenun antzekituk telebistako formatua pasatzea, zer suposatzen zuetzen deskubrimendu bat izan zela, ez? Bai, deskubrimendua eta gero konturatzean kasi, naiz eta enborbein berdinetik hasi oso hizkuntza ezberdinak dira. Bai antzerkia eta telebista, eta telebista edo zinea egiten dutenek haute meritua ere, esan ere, askoz ez dut esango errealagoa denik, baina bai beste leku batetik botatzen dira esaldiak, energia gutxiagoa da, egia edo gezurra ere kamerak berehala antzematen du, beraz askoz errealistagoa da telebistan egiten dena, antzerkian baino. Antzerkian berdina egiteko, bat ez duzu mikrofonorik, horrek suposatzen du, ahotsa proiektatze bat dagola, beste energia bat eskatzen du ere, hori bai, egia edo gezurra den ere, antzerkian ere berehala asumatzen da. Eta baina antzerkian pasa edo historioa esaten dena, hasi eta bukatu egin behar duzu, eta telebistan, ez? Ez, telebistan, egizatezu, nahi izain zit telebista betiz, bai, oso lan taldea handi bat egoten da beti atzean, aktoreak normalean itxoiten daude, itxoiten, eta dena prest dagoenean, eta guazen, grabatzera guaz, eta egia esan zure antzezpena zerotik egunera jun behar du, momentu horretan. Eta oso afinatuta egon bartzara, momentuan egin behar dena, eta egin behar den moduan egiteko eta asmatzeko. Antzerkiak badauka beste prozesu bat, eta beste beroketa bat, emanaldi hasi aurretik berotzen duzu, badaukazu ez dakit, ordu bat hasteko, badakizu ordu hortan hasiko dela, eta bazuaz, ez. Telebistarena nahi pertsonaki zailago entzaitu. Eta gainera, antzerkian kontzentratuta egon behar zera denbora guztiak zure pertsonajean, ez? Bai, hala da. Zure pertsonera bat sortzen dezunean, hori heldu behar dozu eta hasieratik bukaera. Esan duzu, hasiak ogure zabaiz, zinabenara aitzala zabaitzabaiten, ez? Bai, orain Astorradion teatrorekin, lehen izan bezala, beste enbajada berri baten sartu naiz. Eta kasu honetan publiko familiarentzat sortzen ari da historio bat. Aktore bezala Asier Sagasti eta Daniel Gomara, Bilai Donostiarrak. Ni oraingoz zuzentzen ari naiz, ez dut uste antzestuko dutenik, hori izen da inoiz jakin. Eta, oso lan kurioso bat eta polita izango dela espero du. Eta bainako beste ideia bat gugua guztituko neutralizukoena egitea eta hogain ez duzula egin. Badaukat beste proiektu bat buruan, gauzatu gabe eta nik uste dut urrengo proiektua hori izango da. Ilusio handia egiten dit, ez dizut esango zein den proiektua, zein den gaia, bazpada ez, baina bai badauka geroko beste proiektu bat, berriz ere helduentzako izango litzateke. Nuke mila etortzea batzuk, eta plazerona izan da zukeneotea, eta bildaleko diago musuan dira guga ikusi ez. Bai. Gente. Aio, mucho Agur. Agur.